Bueno, gaude mozorrotuta judi ortodoxoz, eta nada, iten dugu dantza tipiko bat, tangoa. Saiatzegea beti, zerbait ideia pixa berritzen, eta ideiak ere sortzen, bai. Erresa izate dugu, zen normalen gizonak izaten dira prestatzen dutena eta neskak izategiak gehiago bestuario eta apaingarri, jazkera eta hoi pixa bat prestatzen dugunak. Ere erosi ditugu, eta kontu da hoi. Eguzkia daukeu eta horrekin jarraituko dugu, heltzen. Ze pasatzea, goizteko 3:00 hemen taxi hosti bat itxoiten, eta ez da bat, gau guztien ez da bi atzeko da on ja, izoztu eta, 0 gradu eta hemen imposible, imposible. Zenderetik ikustea ez, parrandan ibilitzatenak. Batzu lanea, baina ez dakit, municipalak kale guztik egizte ditu taxik ezin duen pasat, imposible, imposible, udoletxea o zerbait idatzi beharko dugu, reklamazion bat, gaude ja oso azarre, oso azarre. Proiektu bat prestatzen digula, paketa bat, hauten izatzen jauregi hau eta elefantek eta horren arabera aukeratzen dugu bai jantzia eta bai musika. Aurten, txibatarrak, eta oso espezialki Markosen omenaldi, ze urtero ateratzen zen eta duela gutxi utzi zaigu, eta hor dago gure presidentzian. Azkenean begiratu ditugu mobilak eta ikusi dugu guardialdean euriatzulein behar eta animatu gara. Azkenean urrengo igandean egitera jaleo asko da. Jendeak kanpon ikasten du, jendeak ez du botorri, jantzi gara, pontxoak sartu ditugu azpitikan eta aurrea. Inauterik dira, Tolosan gaude, euria ingo du bai, aurrea.
Hasieran eguraldi honek jazula, eta engea besten mozorrok eta besten dantzak ikustea, eta azken esan dugu, ostra, eguraldi honekin ezin dugu batea. Jongea eskola sondu baten, ordu erditxo jongea, amaiketak joan, indarra hartu, eta berriz kalea eguna ez disfrutatzea. Hasiera baten txubaskero horiek eman dizkiu, ez dia asko guzti, baina bueno, ozten nahi ziren taula eta esan, bueno, hobeto eskola joan, pixka berotu, salda bero hartu, eta baina berotuta nenen ja kalea berrize. Nik uste goizen beste 3-4 dantza gehien goiteu, pixkat herrik ikusteko gure dantza eta disfrutatzeko gure bai, gero eskola bueltatze geha, bazkaldu ondo, indarrak berriz hartu eta zezeneta bueltan, azkeneko zezenenatea, eta berriz bukara arteia. Txaleko 7 aldea gola, gero mek bai joazte, eta gero gurasok eta begirale gelditze geha.